Igeri egin, Katixa Agirrek idatzia eta irakurria. Abuztuaren hasieran heldu ziren irlara. Dena gogoratzen zuten bezalaxe agertu zitzaien. Terrazak, mukuru, portuko belaontzi dotoreak, turista britainarren alkandorak. Eta hala ere, haiek ez ziren ordukoak. Orain farmazia, guardiako medikua, kolumpioak eta itzalpea ondo lokalizatu behar zituzten oporraldiari lasaitasunez ekin aurretik. Orain, aur txiki bat zuten. 15 hilabete, bere bigarren uda, oraindik etxe bilen oinez. Alokatutako duplexaren eskailerak zerbaitekin blokeatu behar izan zituzten ara sartu orduko. Oinez ibili ezarren, lau hanketara abiadura harrigarriz mugitzen baitzen aurra. Maleta handi bat kokatu zuten behin behinean. Gizonak zerrenda bat egin zuen. Entxufeak estaltzeko tapak, eltxoentzako trampak, zerealak, ur minerala, barazkiak, okela, arrain eta fruta freskoa. Eta supermerkatu baten bila abiatzen zen bitartean, emakumea etxetik zekartzaten purea berotu eta umeari ematen saiatu zen. Gero, umea bainatu zuten, hegazkinean botak egin zuen eta oraindik arrastoa geratzen zitzaizkion paparrean. Pijama jantzi eta amaren titiari lotuta lokartu arte itxaron zuten. Orduan afaldu zuten, 10ak pasatxo, pizza lehor bat. Eta oporraldia, zabaldutzat eman zuten. Igeri egitera joango naiz, txikitxoarekin geratuko zara, galdetu zuen emakumeak. Ondartzan izanagatik txanoa zeraman eta betaurrekoak. Jakina, zoaz lasai. Arean zulo bat egiten ari ziren. Umeak, izpi ultramoretatik babesteko kamiseta zeraman. Gogoratzen zuen bakoitzean atzaparkada batez kentzen zuen txanoa, eta masaiak eta sudurra kremaz estalirik. Segi ba, esan zion gizonak berriro. Emakumea, eskuak gerrian paratuta, eguzkitakoaren peko eszenari begira geratzen zela ikusita. Azkenean, atzera begiratu gabe, itsasoan sartu zen, poliki, baina zalantzati ibili gabe. Abuztua, epel zegoen ura ordurako. Gizonak bi segunduz berezi zuen begirada umearen gandik bere emaztearen ipurmasail gogorrei so geratzeko. Haurdunaldi osoan zehar igeri egiten jarraitu zuen, baina bestelako entrenamendua baztertua zuen ordutik. Erditu eta gero, okerrago izan zen. Ariketa fisiko oro debekatu zioten. Umetokiaren prolapsoa. Etzen broma, ebakuntza gela, errehabilitazioa. Urtebete baino gehiago igarota, ariketa suabera bueltatzen ari zen pixkanaka. Pilates, hipopresiboak, orain, igeriketa ere bai. Elitezko kirola faltan hartzen bazuen, ez zion inoiz alakorik adierazi. Umea zuen orain ardura bakarra. Atzean geratuak ziren bidaiak, txapelketak, entrenamenduak, sufrimenduak, lesioak, dietak. Eta, perspektiba apur batekin, argi iratzen ari zen ura momentua egokia zela umea izateko. Birritan joko olimpikoetatik kanpo osta-osta geratu ostean, zaila baitzen oso, bere adinarekin, hirugarren aukera batekin ametxe egitea. Orain aur txiki bat zuten. Eta aur txiki hori area jaten ari zen. Baina zer utzi hori? Amaiketakoa eskuetatik kentzen ziola ikusita negarrez jarri zen aurra. Gizonak besoetan hartu zuen. Sudurra bere sudur puntuarekin igurtzi zion askotan egin bezala. Baina horrek jare gehiago aserratu zuen umea. Tira, goazen buelta bat ematera. Besoetan hartuta, itsasorantz abiatu zen. Birritan egin behar izan zuen atzera txanoa berreskuratzeko. Olatuen marmarrak beldurra eragin zion umeari, eta berriz jarri zen negarrez. Jesus, petralsamar gaude gaur! Umeak, sorbaltan jarrita, barre egiten zuen orain, inguruko bainulariekin dibertituta. Abisatu ama ikusten baduzu ados, uretan dago, hor! Baina ez zuten ikusi. Paseatzeaz laster nekatu zen, eta gainera ez zegoen lasai poltsa zaindu gabe zegoela jakinda. Toaiara itzuli ziren, eguzkitakoaren pera. Nola desbideratu umearen arreta, areak gehiago janez ezan? Jostailutxo bat atera zuen, plastikozko olagarro bat. Erlojuari begiratu zion, bazkaltzeko ordua izan ziteken txikitxuarentzat. Baina hobe zen emakumeari itxarotea horretarako. Ura eskaini zion. Berriro begiratu zuen ordua,
Kalkulatu zuen 20 edo 25 minutu zeramala emakumeak uretan. Ez al zen gehiegitxo? Bere txano gorria antzematen saiatu zen beste behin, uretan olgatzen ziren guzti hoien artean. Ez zuen ezer ikusi. Bazekien denboraren nozioa galtzen zuela uretan, baina nekadurak jota egon behar zuen ordurako, entrenatu gabe hainbeste denbora igaro ostean. Bazitekeen arroken artean atxedena hartzen egotea ere, baina kasu horretan jakin beharko luke umearentzat bazkal ordua zela. Gaieta bat eman zion. Arearekin ondo estali eta ahora eraman zuen umeak. Ez zuen irenstea gelditzerik izan eta umeari egiten ustea deliberatu zuen. Zutik jarri zen, eskua bisera gisa erabilita. Txano gorriaren arrastorik ez. Umea negarrez orain. Gozetzara ez da, tira, bazkari emango dizut. Adur zapia jarri, areaz eta lerdez betetako gaieta kendu eta termoa zabaldu zuen. Umeak ahoa itxita mantendu zuen. Ez zuen purea nahi, gaieta nahi zuen. Geroz eta urduriago zegoen gizona eta etzekien umeagatik edo emakumeagatik ote zen. Berriz altxatu zen, umea areaz betetako gaietarekin utzita, emakumea hautematen saiatzeko. Berriz eseri zenean, purea toaian barraiatuta zegoen. Lau urte ziren elkar ezagutzen zutela. Emakumeak triatloi proba batengatik zegoen gizonaren hirian. Olimpiaden aukera bizirik zegoen artean, eta emakumeak ez zuen maitasun historietarako astirik. Baina gizonak ez zuen etxi. Bera hasi zen emakumea bisitatzen, txapelketetara laguntzen, beharrezko sostengu emozionala eskaintzen. Bigarren olimpiadetatik kanpo geratu zenean, depresiotik gertu egon zen emakumea. Orduan, proposatu zion gizonak berarekin bizitzera etortzea. Gizonak ezin zuen hiria utzi, justu orduan hartua zuen aitaren enpresaren ardura. Emakumeak ordea, kirolo abesletzaren negozioa martxan jarzezakeen, bere erretirorako beti buruan izan zuen irtenbidea. Baina emakumeak ez zuen argi ikusten. Benetan ura altzen erretiratzeko unea? Orduan aurdun geratu zen. Eta etortzekoa zen ume horrek, bizitzak ordenatu zizkien. Emakumea gizonaren etxera mugitu zen. Ezkondu egin ziren, ospakizun handirik gabe. Irlara etorri ziren aurreneko aldiz, ezkonbidaia. Orduan ere, uretan igaro zuen emakumeak oporraldiaren zatirik handiena. Aurdunaldian suabe entrenatzen jarraitu bazuen ere, negozio berria planifikatzeari ekin zion hiri berrian emakumeak, gora galeekin. Gizonak geroz eta ordu gehiago ematen zituen enpresan. Osta heltzen zen etxera afaltzeko garaiz. Bigarren hiru hilekoko ekografiara huts egin zuen. Bitartean, sabel puztuarekin, korrika egitera ateratzen zen emakumea. Bizikletarekin 20 kilometro baino gehiago egiten zituen. Igeri lekura egunero joaten zen. 31. astean, uzkurdurak hasi ziren arte. Hor amaitu zen kirola. Erditzea bi hilabeteko aurrerapenarekin gertatzea posible zen, eta bat ere desiragarria ez. Atxedena. Etxean bakarrik igarotako makina bat ordu. 38. astean, umea heldu zen arte. 48 orduko erditze lanaren ostean. Forcepsak, 3. mailako urraketa. 16 puntu, hankartean. 4 kiloko mutiko bat. Umea ulkitxoan jarri, toaia bola bat eginda poltsan sartu, dena batu eta arean barren aurrera egiten saiatu zen gizona, eguzkitakoa besapean. Apenas entzuten zituen umearen negarrak orain, burrunba zuen belarrietan. Ezin seguru egon, baina 3 ordu laurden ziren emakumea igeri egitera atera zenetik. Ordu betea kaso. Hala azaldu zion, sudurra zurituta eta ilea hori zuen sorosleari. Emakumearen itxura eta janzkera ere deskribatu zizkion, bere ahotsa etzen beste ahots batez. Gualkiarekin hitz egin zuen ile horiak, eta gizonari lehen sorospenetarako erabiltzen zuen etxetxoan itxoiteko eskatu zion. Gizonak ez zion kontra egin. Aulkitxotik tiraka, eguzkitakoa oraindik besapean, izerdi patxetan heldu zen ara. Kanpoan, sorosleen arteko elkarrezketa urduria, mugimendua. Beste gizon bat sartu zen, ura eskaini zion. Lasaitasun hitz batzuk saiatu. Txalupa laranja bat seinalatu zion,
emakumearen bila zihoa zen. Berrez geratu ziren bakarrik, abandonatuta. Beste gaieta bat eman zion umeari, etzokan besterik. Ezin titia eskaini. Pozik zegoen ala ere mutikoa, buia mordo batekin jolasean. Beste sorosle bat sartu zen, zaharragoa, ondartzako gainbegiralea, esan zion. Kostatu zitzaion gizonari elkarrizketa jarraitzea. Protokoloak aipatu zituen, helikoptero bidezko laguntza. Etxera joan nahiko duzu, ezta? Edo zer gauza dakigunean deituko dizugu, egon lasai. Etxera eramango zaituztegu, ez? Seguru zaude? Bai, seguru zegoen. Berriz jarri zuen umea aulkitxoan eta eguzkitakoa besapean auto alokatura jo zuen, itsasorantz begiratu gabe. Zirte dosarteko pertsonatzat zeukan bere burua, presiopean lan egitera ohituta. Baina arratsalde hartan, duplexera ailegatu eta umeak, gozetuta, negarrari ekin zionean enegarrenez, geldirik geratu zen sukaldearen erdian, urrengo pausua zein izango. Mutikoak sandaliatik egiten zion tira, altxatu nahi zuen, baina gizona etzen mugitzen, etzion semeari begiratu ere egiten. Emakumeari deitu zion, goiko pisuan egongo balitz bezala, eta berehala konturatu zen erraz galtzezakeela burua. Martxan jarri beharra zegoen, umeagatik. Besoetan hartu eta urapur bat eman zion. Ohituragatik iturriko ura eman zion, Irland zeuden bitartean botilakoa bakarrik emango ziotela adostuta bazuten ere. Ez zuten adostuta. Emakumeak hala erabaki eta gizonak men egin zuen. Beti egiten zuten horrela. Emakumeak erabaki eta gizonak ulertu zuela konfirmatu. Arraina astean bi aldiz. Ados. Dermatitis atopikorako krema egunean bi aldiz. Ados. Txupetea astean behin esterilizatu. Ados. Ez umea besoetatik heldu prestagoenean hasiko da oinez. Ados. Autoestimurako hobi motxilan eramatea eta ez aulkitxoan. Ados. Ekidin ditzagun ipuin sexistak. Ados. Utz diezaiogun eskuekin esperimentatu dezala janariarekin. Ados. Azkenean, emakumea zen 11 mandamendu horiek betetzen zituen bakarra. Triatletaren disiplinaz. Gizonak geroz eta ordu gehiago pasatzen zituelako enpresan. Asteburuetan amateur hutsa sentitzen zen, emakumeari egiten usten zion, ari begira noizbait ikasiko zuen esperantzan. Umeak trago luze bat hartu zuen. Ondo, orain jateko zer edo zer eman behar zion. Baina purea prestatu beharra zegoen, emakumeak ez zituen farmazietako potito horiek onartzen. Madari bat zatitu eta erreti joan utzi zion. 28 gradu egongo ziren ordurako etxe barruan. Umeak bizati murtxikatu zituen gogo handiz, eta segituan dena bota zuen. Ura zein madaria. Iturriko uragatik izango zen, edo gaixorik zegoen aurretik, abioian botaka egin zuenez. Umea aulki altutik jaitsi, gonbitoa garbitu, umeari ura eman, botilakoa, pardela aldatu, arropa aldatu, termometroaren bila joan, termometroa besapean jarri, termometroa lurretik jaso, berriz besapean jarri, telebista marrazki bizidunak bilatu, 7 minutu itxaron umearen besoak immobilizatuz, eta bere garrasia jasanez, eta azkenean ikusi zuen. 37,6 gradu. Etzen asko. Edo bai. Orduan, ate ondoko altzarian utzitako telefonoak gauzarik ikaragarriena egin zuen. Jo egin zuen. Bazetorren, beraz, albistea. Ume beroa besoetan, ara abiatu zen korrika bizien. Prestotet zegoen? Bai. Ez. Moteldu zuen pausoa. Erantzutera usartuko zen? Bai. Ez. Eskudardaratia telefonotiko sobertu zuenean, oharra ikusi zuen. Postit hori bat. Maitasun adierazpena. Emakumearen idazkera karratua, tinta urdina, bihotz bat. Askotan egiten zuen emakumeak hori. Maitasun oharrak utzi, komuniko ispiluan, atean. Gustuko zuen hori gizonak. Baina aurra jaio orduko egiteari utzi zion. Astirik ez. Eta gaur, hain justu, berriz egitea bururatu zitzaion. Atea itxi aurretik, diskrezioz, ohar hori utzi. Plurala erabiliz oraingoan. Maite zaituztet. Aurreneko aldiz. Kasualitatea zen.
Ez. Bai. Premonizioa. Bai. Ez. Premeditazioa. Ez. Bai. Denbora geldi orain. Telefonoa jo eta jo. Txirrinan azkagarri ura. Premiarik ez gizonak ordea. Zertarako? Esango zietena ondo aurre ikusten zuen. Ez zegoela emakumearen arrastorik. Bila jarraituko zutela. Helikopteroa bidean. Polizia laster etxean. Umeari begiratu zion. Begiak gorri zituen. Goibel zirudien. Deshidratatuta egongo zen seguru. Gozetuta eta gaixorik. Lan handia zuen aurretik.